Kaixo, ikusiko duzue bideo honetan nolabai bi zati daudela, batean azaltzen ari naiz momentuan eta bestean egiten dut orain egingo detena. Ze gertatu zen? Ba hori, telefonoa janeukan guztiz asetuta eta ez zen lekuri gehiago gelditzen, orduan gelditu egin zen grabatzen. Eta orain lekua egin dut eta ber posible daukadan jarraitzea. Kaixo, formulazio organikoarekin hasiko gara. Formulazio organikoa edo konposatu organikoak karbonoan oinarritzen dira. Orduan, jakin behar duzutena da hasteko karbonoak posible daukala lau lotura kobalente osatzea, horrela irudikatzen ditugu. Orain ikusiko ditugu hidrokarburoak. Hidrokarburok esan nahi du osagaiak hidrogeno eta karbono soilik direla. Hoien artean aurki ditzakegu alkanoak, alkenoak eta alkinoak. Hiru hauetan izango ditugu kateak, karbono lotuta modu ezberdinetan, gero ikusiko dugu nola, eta posible da baita ere azken karbono eta lehenengo karbono lotzea eta horrela sortzen dira ziklo alkano, ziklo alkeno, ziklo alkino. Adibidez, holako zerbait izango genuke. Erpin bakoitzean karbono bat. Hidrokarburoak izendatzeko erabiltzen ditugu aurrizkiak eta txizkiak. Eta batzutan zenbaki batzuk sartu behar ditugu tartean. Baina joango gara pixkanaka ikusten. Lehendabiziko gauza da ikastea, karbono atomo bat baldin badaukagu aurrizkia dela met, bi baldin badira et, prop, but, eta ja hemendik aurrera hasten dira pent, ext, ept, oct, normalean bezala, bale? Baina lehendabiziko lauak bereziak dira. Karbono, esan dudan bezala, osa ditzake lau lotura kobalente. Gero ikusiko dugu nola. Hidrogenoak, bakarra, bat. Oxigenoak, bi. Eta nitrogenoak, hiru. Bale, hauetan oinarrituta izango ditugu praktikamente konposatu guztiak. Ikus dezagun, imaginatu, hasiko gara alkano batekin. Imaginatu dauzkagula 5 karbono lotuta, orduan lehendabizi beti idazten dugu gure katea, eta gero badakigu hauetako bakoitzak posible daukala lau lotura egitea. Orduan jungo ginateke hidrogenoak gehitzen, hidrokarburoak direnez, karbono ez dena hidrogeno da. Eta horrela lortzen dugu karbono guzti hauek lotuta egotea behar bezain beste hidrogenorik. Hau da modu bat idazteko. Beste batzutan, hau da formula garatua, beste batzutan, konposatu hau idatziko genuke horrela CH3, CH2, CH2, CH2 eta CH3. Fijatzen baldin bazarete, hemen CH2 hau errepikatzen da 3 aldiz, baina batzutan imaginatu dauzkagula 10 atomo karbono, orduan izango genituzke hemen tartean 8 CH2, CH2, CH2. Orduan zer egiten da? Batzutan, hauxe bera, idatziko genuke modu honetan. CH3, gero CH2 parentesi sartean eta hemen zenbat aldiz errepikatzen den, CH2 hori, 3 aldiz errepikatzen denez, idatziko genuke CH2 3 eta CH3. Eta formula hau erdi garatua litzateke. Zeren adierazten ditugu bakarrik karbonoen arteko loturak eta hidrogenoak sartzen ditugu hor. Eta badago beste modu bat simplifikatuagoa nun bakarrik egiten da katea. Hau da, izango genuke hau, nun erpin bakoitzean karbono bat daukagu, eta hau litzateke honen berdina eta honen berdina. Nola izendatzen dira? Aurrizki bezala, erabiliko dugu beti karbono kopurua. Orduan, 5 direnez, izango genuke pent. Honek bakarrik lotura bakunak ditu. Beraz, izango da alkano. Beraz, izena izango da pentano. Beraz, anolitzateke atzizkia esateko lotura guztiak bakunak direla. Izango bagenu karbono hau beste honekin lotuta, izango genuke olako konposatu bat. Eta hau ere posible da idaztea
formula garatua, ikuste hau, bai, liburuan daukazue, formula garatua, posible litzateke formula erdi garatua idaztea eta litzateke horrela, 5 karbono lotuta hau litzateke erdi garatua, eta posible litzateke simplifikatua, modu honetan. Beraz, alkanoak ja hemen ikusi dugu nola izendatzen diren. Alkenoetan aurkituko deguna izango da karbonoen arteko loturak bakunak izan beharrean bikoitzak izango direla. Imaginatu berriz ere 5 atomo karbono ditugula eta hemen lotura bikoitza. Bai, honek esan nahi du bi karbono hauek gastatzen dituztela bi lotura hauek elkarrekin lotzeko. Baina beste guztiak berdinak gelditzen dira. Orduan, bi karbono hauek lotzeko bi gastatu, 3 eta gelditzen da hemen pendiente bat. Bat, bi, 3 eta hemen pendiente bat. Bat, bi, 3, lau, beti bezala, bat, bi, 3, lau. Eta orain guzti hauetan sartuko genituzke hidrogeno. Hau litzateke hemen ikusten duguna da lotura bikoitza. Orduan, lotura bikoitza baldin badago, erabiltzen den atzizkia da eno, edo en. Idatziko dit momentuz, eno. Beraz, nola izendatzen da hau? Beti bezala, karbono kopurua kontatzen dugu, dauzkagu 5, orduan, hau litzateke pent, baina orain esan behar dut, hoien artean badagoela lotura bikoitza. Eta nola esaten dut hori? Erabili beharko dut eno atzizkia, honekin adierazten dut lotura bikoitza dagoela, baina lotura bikoitz hori egon daiteke hainbat lekutan. Orduan, esan behar dut ze lekutan dagoen. Horretarako zer egiten dugu? Egiten duguna da karbonoak zenbakitu. Orduan, hasten baldin bagara, posible da hastea alde honetatik edo beste alde honetatik. Hasten baldin bagara alde honetatik izango genuke. Bat, bi, 3, lau, 5. Hemen ikusten dugu lotura bikoitza 3. eta 4. karbonoaren artean dagoela. Orduan, hori litzateke aukera bat. Baina beti aukeratu behar ditugu zenbakirik txikienak. Bestaldetik hasita hau litzateke lehenengo karbono, bi, 3, lau, eta 5. Beraz, daukagu pent eta daukagu eno. Erabiltzen baldin baditut zenbaki urdinak, dago 3. eta 4. karbonoaren artean, beti hartzen da txikiena, hau litzateke orduan 3, bai? Baina hasten baldin bagara ezkerraldetikan, daukagu lehenengo karbono, 2. karbono, eta hemendik hasita lotura bikoitza daukagu 2. eta 3. karbonoaren artean. Orduan, hartuko genuke bi zenbakia. Bai? Eta bi zenbakia, 3 zenbakia, baino txikiagoa denez, hau da hobesten dena. Orduan, honek ez du balio. Beraz, izango genuke pent, orain idazten da, izkien eta zenbakien artean beti gidoiak. Pent, bi, gidoia, eno. Eta hau litzateke gure konposatua. Beste modu batean idatzita, formula erdigaratuan idatzita, idatziko genuke horrela, eta formula simplifikatuan idazten ditugu gogoratu karbonoak, eta gero honek esan nahi du lotura bakuna, baina hemen daukagu bikoitza, orduan, egingo genuke hau. Eta 3 konposatu hauek, 3 dira pent bi enoa. Posible da lotura bikoitz bat baino gehiago edukitzea. Adibidez, imaginatu daukagula holako kate bat eta bi lotura bikoitz hauek. Bale? Dakigun bezala hemen karbono hauek izango dituzte bere lotura guztiak osatuta hidrogenokin, ez ditut idatziko, bale? Baina zuek jakin behar duzue hemen beti doala hidrogeno bat. Bat, bi, 3, lau, bi, 3, lau, eta hemen 3 faltatzen dira. Orduan, zer daukagu? Daukagu lotura bikoitzak, orduan hauek izango dira en,
bai? Zer egin behar dugu? Lehen esan dugun bezala, hasten gara kontatzen karbonoak, hasten gara zenbakitzen karbonoak, eta gero begiratzen dugu hemendik hasita eta hemendik hasita, zeinek ematen dizkigun zenbakirik txikienak. Beraz, hasten baldin bagara alde honetatik adibidez, izango genuke. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Badakigu 7 karbono direla. Beste aldetik hasten baldin banaiz, izango da 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Lehenengoa hartzen baldin badegu kontuan, hemen izango genuke 3. karbonoan eta 5. karbonoan. Hasten baldin bagara bestaldetik daukagu 2. karbonoan eta 4. karbonoan. Ikusten duzuen bezala, 3, 5, 2, 4, hau hobesten da, orduan, hau da erabiltzen den katea. Kontatuta alde honetatik. Vale? Orduan, izena nolakoa izango da? Zenbat karbono dauzkagu? 7. Ondorioz, aurrizkia izango da ept. Zer daukagu? Daukagu 2 lotura bikoitza. Hemen jungo dira zenbakiak. Bai? Eta esan beharko ditugu 2 zenbakiak. Orduan, 2 eta 4. Esan dudan bezala, izkien eta zenbakien artean gidoia jartzen dira, baina zenbakien artean komak. 2, 3. 2 lotura bikoitza daudenez, idazten dut. Di, 2 zenbaki daudelako, eno, eta 2 zenbaki daudenean, zenbaki bat baino gehiago baldin badaude, ept honi gehitzen zaio a. Orduan, hau litzateke, epta 2, 3 dienoa. Formula hau posible litzateke idaztea erdigaratua edo simplifikatua. Simplifikatua 7 karbono geldituko litzateke hemen eta hemen. Eta bi hauek berdinak dira. Kontuan hartu hemen hidrogeno doazela, bale? Demagun daukagula berriz ere 7 karbono, bai? Baina 3 lotura bikoitza. Adibidez, fijatzen baldin bazarete, egiten dudana da, prozesua da, idatzi katea, zenbakiak 7 karbono. Gero, kokatzen ditut loturak, bikoitzak kasu honetan. Eta gero, osatzen ditu faltatzen diren loturak, hemen idatziko nuke hidrogeno, ados? Nola izendatzen dugu? Badauzkagu lotura bikoitzak. Zenbat? 3. Beraz, hemen, nire gomendioa da, zuek idaztea en. Horrela gero izendatzerakoan badakizue guzti hauek direla lotura bikoitzak eta aipatu behar dituzutela batera. Beraz, hasiko bagina hemendik kontatzen, argi dago ja lehendabiziko lotura bikoitza geldituko litzatekela 3. karbonoan. Berriz, hemendik hasita ikusten dugu ja lehenengo karbonoan geldituko litzatekela. Beraz, hemendik hasiko gara kontatzen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Izena 7 karbono daudenez, ept. Lotura bikoitz bat baino gehiago dagoenez, epta. Orain, esan behar dugu lotura bikoitzoiek nun dauden. Gidoia. Lehenengo karbonoan, bat. Orain eman behar dugu 2. zenbakia, koma, beraz, 3. Eta 3. zenbakia, 4. Gidoia, zeren orain atzizkia jarriko dugu. Zenbat lotura bikoitza daude? Hemen daude 3 zenbaki, beraz, tri. Nori dagokion enoari. Beraz, konposatu hau litzateke epta, 1, 3, 5, trienoa. Nahi baduzue, lehen bezala, era simplifikatuan litzateke horrela, eta horrela. Eta tartean bestea erdigaratua litzateke CH2, CH, CH, C, CH, CH2, CH3. Lehen alkanoekin ikusi dugu posible dela ziklo alkano edukitzea. Orduan, demagun daukagula ziklo alkeno bat. 5 atomo karbono izango genuke olako konposatu bat.
eta demagun daukagula lotura bikoitz bat. Hau, lotura bikoitz gabe litzateke zikloalkano, baina lotura bikoitz bat daukanez litzateke zikloalkeno. Zikloalkenoen kasuan, baldin badaukagu lotura bikoitz bakarra, egiten dena da lotura bikoitz hau dauzkaten karbonoei esleitzen zaie bat eta bi zenbakiak. Eta konposatu hau horrela dagoen bezala litzateke ziklo badelako, pent 5 karbono daudelako, eta enoa, zeren lotura bikoitz bat dago. Gerta daiteke lotura bikoitz bat baino gehiago edukitzea. Adibidez, jarraituko dugu 5 karbonokin, demagun hemen daukagula bat, eta hemen beste bat. Esan dugun bezala beti hasten gara kontatzen zenbaki, lehenengo zenbakia, bat zenbakia esleitzen zaio lotura bikoitza daukan karbono bati, eta hortik aurrera joten gara zenbakitzen. Adibidez, imaginatu hau dela bat. Hau litzateke bat, hau izan behar du 2, 3, 4 eta 5. Horrela kontatzen baldin badegu, hau litzateke bat 3. Baina, imaginatu, hasten garela kontatzen karbono honetatik. Bat, 2, 3, 4 eta 5. Morearekin kontatzen baldin badegu, daukagu lehendabiziko lotura bikoitza lehenengoan, eta bigarren lotura bikoitza izango genuke 4 zenbakian. Kasu honetan daukagu bat 4 morean eta arrosan bat 3. Zein uste duzue hobesten dela? Bai, txikiena. Orduan, hau litzateke ziklo bat daukagulako, pent, eta orain jarriko genituzke hemen zenbakiak. 2 zenbaki daudenez, A, gehitzen zaio. Ziklo penta, gidoia, 1,3 gidoia, bi daudelako, zelako lotura bikoitzak, enoa. Orain ikusi behar deguna da alkinoak. Fijatzen baldin bazarete, lehen esan dugun bezala karbonoak posible zeuzkan 4 lotura kobalente egitea, lotura horiek bakunak, bikoitzak eta hirukoitzak izan daitezke. Orduan, hirukoitzak direnean, izan dezakegu olako konposatu bat. Hemen lotura hirukoitza baldin bada, izena izango da inoa, bale? Eta horregatik hemen markatu dut hau. Jakiteko hau dela in, eta aipatu beharko detela ino bezala. Aurrekoetan egin dugun bezala, lotura hirukoitza ere kokatu behar dugu. Horretarako zenbakitu beharko ditugu karbono guztiak alde batetik eta bestetik hasita, eta bilatu beharko dugu zeinek ematen digun lokalizatzaile txikiena. Hemen arrosaz daukagu bat, 2, 3, 4, 5, arrosaren arabera zenbakia litzateke bigarrena, eta bestaldetik hasita urdinez bat, 2, 3, 4, 5. Lotura bikoitza ala hirukoitza dagoenean 2 karbono daudenez, hartzen da zenbakiri txikiena ematen digun hau da. Arrosaz izango litzateke karbono 2, 3, orduan hartuko genuke 2. Bestaldetik hasita urdinez izango lirateke 3, 4, orduan hartuko genuke 3. Zer gertatzen da, 2 dela 3 baino txikiagoa, eta orduan hau da hobesten dena. Orduan, izango litzateke bat, 2, 3, 4, 5 karbono direnez, pent. Lotura hirukoitz bakarra dagoenez, hemen A hori ez dugu jartzen, baina gero bai adierazi behar dugu lotura bikoitz hori ze posiziotan dagoen, bigarren posizioan. Orduan, izkien eta zenbakien artean gidoiak idatzita, konposatu hau litzateke pent 2 inoa. Formula erdigaratua idatziko bagenu, izango genuke horrela. CH3, C, hirukoitza, C, CH2, CH3. Eta posible daukagu baita ere simplifikatua erabiltzea. Bat, 2, 3, 4, 5 karbono,
eta bi hauen artean lotura hirukoitza. Gogoratu, erpinetan beti karbonoa. Eta faltatzen diren loturak osatzen direla hidrogenoarekin. Ez badadierazten esan nahi du hidrogeno dela. Hidrokarburoak direlako. Demagun orain, konposatu hau daukagula. Hemen ikusten ditugu bi lotura hirukoitz, beraz ja markatzen dut in eta in, gero jakiteko aipatu behar ditu dela bi hauek, eta hasten gara kontatzen. Hemen dikasita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hau da, hemen ja lehenengo karbonoan daukagu lehenengo hirukoitza, eta hemen dikasita ja ikusten dugu dela hirugarrenean. Beraz, hemendik ez gara hasiko, hasten gara hemendik. Zenbat lotura berezi dauzkagun? 2. Orduan, 6 karbono X, baina bat baino gehiago lotura berezia daudenez, hexa. Gero, hexa. Gero, adierazi behar dugu, 2 lotura hirukoitz daudela. Orduan, esango genuke diinoa, bai? Eta gero, esan behar dugu, 2 lotura hirukoitz horiek nun diren. 1, 3. Orduan, konposatu hau litzateke hexa 1, 3, diinoa. Eta 2 i hauek idatzi behar dira. Ikus dezagun beste aukera bat. Imaginatu, konposatu hau daukagula, bai? Hemen dauzkagu 3 lotura hirukoitz. Beraz, izango da triinoa. Hoiek atzizkiak izango dira. Baina, hasteko 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 karbono X. Lotura berezi bat baino gehiago dago, bai, 3. Beraz, hexa. A idazten dugu. Beraz, onaino, hexa. Gero, esan behar dugu, 3 lotura hirukoitz, beraz, izango da triinoa. Bai? Triinoa. Eta gero, esan behar dugu, 3 lotura hirukoitz horiek nun kokatzen diren. Beraz, hasten baldin bagara hemendik kontatzen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hemen lokalizatzaileak lirateke 1, 3, 5, arrosaz. Hasten baldin bagara bestaldetik, urdinez, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen lirateke 1, 3, 5. Ze gertatzen da? Berdinak direla, konposatu hau simetrikoa da. Berez, ez dago zalantzarik, nondik hasi batetik ala bestetik beti asmatzen dugu. Orduan, konposatu hau litzateke hexa 1, 3, 5, triinoa. 2 i hauek idatzi behar dira. Orain, gauzak hasten gara konplikatzen. Eta hemen, konposatu honetan, izango ditugu lotura bikoitz eta hirukoitzak. Bai? Hemen, bikoitza, bikoitza, hirukoitza. Bikoitzak direnez, en eta en, hirukoitza in. Hauek dira nere pistak. Bale? Orduan, izendatzeko, zenbat karbono daude? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbono daude. Beraz, izango da hept. Lotura berezi bat baino gehiago dago? Bai. Beraz, hepta. Eta orain, ikusi behar dugu nondik kontatu. Alde honetatik, ala beste honetatik. Bale? Honetatik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemendik hasita lokalizatzaileak lirateke 1, 4 eta 6. Bestalde honetatik hasita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lokalizatzaileak lirateke 1, 3 eta 6. Orduan, zein hobesten dugu? Zenbakirik txikienak ematen dizkiguna. Beraz, urdina. Orduan, esan deguna. Hepta. 7 karbono daudelako, eta A jartzen dugu lotura berezi bat baino gehiago daudela. Gero, ordenatzeko hauek egiten da orden alfabetikoaren arabera. Beraz, en jongo da in baino leno. Beraz, hepta, hemen zenbakiak, dien, orden alfabetikoan ez da kontuan hartzen di hau. Hartzen dena kontuan da en eta in. Bale? Beraz, en jongo litzateke in baino leno. Beraz, hepta, 1, 6, dien, gogoratu, 2 zenbaki baldin badaude, gero di. 3 zenbaki, tri. 4 zenbaki, tetra. Ja gehiago ezin da, bale? Beraz, hepta, 1, 6, dien, 3, inoa.
Beste adibide bat, hemen dauzkagu 6 karbono, daukagu lotura bikoitza eta hirukoitza. Hemendik hasita, urdinez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kasu honetan lokalizatzaileak lirateke 1 eta 5, bai? Eta bestaldetik hasita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, berriz hemen lokalizatzaileak 1 eta 5. Kasu hauetan, hobesten da lotura bikoitza izatea zenbakirik txikiena. Beraz, konposatu hau litzateke 6 karbono, X. Lotura berezi bat baino gehiago, hexa. Gero, esan dugu, lokalizatu behar ditugula en eta in. Orden alfabetikoan en, lehendabizidua eta gero in. Beraz, hexa bat en, 5 inoa. Eta hau da dana, jungo gara pixkanaka ikusten. Baina benetan, formulazio organikoa ikusiko duzu benetan super erreza dela. Super. Venga, animo, gero arte!